Kaixo eta eskerrik asko gaur honea hurbiltzeagatik. 2018ko otsailean Azpiazurentzat berezia den ekimen bat jarri genuen martxan. Pello-Rotaren heriotzaren mendeurrena oroitu nahi genuen. Gogorazi nahi dizuegu mendeurrena 2019ko otsailean bete zela. Ez genuen nahi hala ere ekitaldi sorta haus bat egitea. Horregatik, 2 urtetan zehar egiteko jarduerak aurreikusi genituen. Helburu nagusia izan da Asteasuko kultur ondareak duen balioa erakustea. Pello-Rotaren inguruko ekitaldiekin Asteasuarrei erakutsi nahi izan diegu kulturalki herri aktiboa dela. Asteasukoak ez direnei berriz erakutsi nahi diegu ez zela kasualidadea izan Pello-Rota moduko figura bat Asteasun sortu izana. Mendeurren ekitaldien bidez, Asteasuko ondarea eta zenbat balio erakutsi nahi izan ditugu esan bezala. Horregatik, oso anitza izan da egindako jardueren izaera. Besteak beste, ondorengo jarduerak egin ditugu. Bertso jarrien afaria, bertsoez lagundutako hitzaldia Atxaga eta Maialen Lujanbiorekin, Pello-Rota bertso sariketa Arituz Elkartearekin, Koldo Izagirreren hitzaldia, eskolarekin batera landu genuen Pello-Rota izeneko unidade didaktikoa, Santaeske bereziare egin genuen, puntako bertsolariekin, eta Einaut Agirrek gidatuta Pello-Rotaren bertsoekin osatutako diska eta kontzertua ere. Pello-Rotarekin batera, Mikaela Elizegi izan da mendeurrenaren oinarri nagusia. Mikaela Elizegiri zor diogu Pello-Rotari buruz dakigun guztia. Bere bertsogintzak eta memoriak zuten kalitateagatik Mikaela ahazturatik ateratzea justizia kontu bat dela uste dugu. Komunitate parekide eta parekideago bat lortzeko eredu on bat lantzen ari garelakoan gauden horrekin. Mendeurrena amaitzeko ekitaldi bat falta zaigu oraindik, eta Gipuzkoako bertsolari txapelketa ezin hobea suertatu zaigu. Maiatzean, Asteasun bertan jarri zen martxan Gipuzkoa bertsotan. Eta gaurkoan, Gipuzkoako bertsolari txapelketa aurkeztera gatoz. Pozik eta harro gaude Pello-Rotaren eta Mikaela Elizegiren irudiek toki nabarmena izango dutelako Gipuzkoako bertsolarien sariketa nagusi honetan. Eskerrik asko.